Bueno, ez dut gago polaina bat, gai... Delikatu... Gai delikatua, gai... Bai. Tabuei buru. Pintzekin hartu behar bai, den gai bai. Buruz. Gaia sartuko naiz eta gero atera nahi dut, baina bai. Ez da gaur. Ez da gaur. Vale. Gaur ekarri dut, bai. Gaur. Adibidez, ez da izuri duten askotan, literatura dela novelozentrista. Novela zentrista barkatu. Ke, ni naiz oso horren biktima edo sustatzaile number one. Baina adibidez, olerkia irakurtzera animatu zerate noiz bait. Bai. Ez. Unibertsitate garai... Jo, Mikel. Klase eta klase artean olerki bat, eta... Erakutsiko izu, aurrera. Bai. Liburua garraiatzeko daukadan, maraito. Bueno, bardo nik ekarri etena da komiki gintza. Bale. Txalga, gora marrazkiak. Bale, lehengo ekarri etena da, tupust? Tupust. Tupust bat? Tupust bi? Gure infantzia oso komikizalea izan da. Bai. Ipurbeltz. Wally, Ipurbeltz ikusi dugu. Eta Ipurbeltz aterata, komunean pasaitut orduak, gabai irakurtzen. La, 8 volumen euskal bai. Historiari buruzko komikia. Bai, nik, eta, ni... de hecho, nik Donostiko historiare komiki bezala irakurri bet, eta etxean nun. Eta komunean. Eta komunean. Zunet, komikia da gauzat, super divertigarria, bai. Eta irakurri daiteke oso errex, oso lasai, eta marraziak dira oso guaiak. Marrazki gintza ere guztien zaion jendearen. Nigoratzen ez, txanela, txanela. Bai. Txanela zenuten. Bai. Bueno, txanela berria iristen zen momentuan, en plan, venga, horrein hartu behar da txanela segarrena, ba, egiten zen duen nengo gauza zen, bueno, igual ni freki bat nintzela, ireki eta komikia irakurri. Orduan, izanda... Gu berez oso oso haurtzarotan erabizaro komikizale auki dugu. Kontua da, maten du urteak aurrera pasala, ba, komiki gintza galtzen dugu da. Orduan, nik ikarri ditut komiki batzuk, helduentzako edo gaztentzako, baina gazteldu, pues, bueno, komikia aztuta duen pertsona hoientzako. Bueno, lehenengoa, tupust. Honek kriston itxura du. Bai, tupust. Feminismoa eta komiki gintza, bat. Zer da guaia? Oso oso irudi polita ditula. Azalare polita du. Azalare, super polita du, oso estetikoa da. Eta testura. Bai, osea, berez, berez, gomendio bezala, opari bat. Orduan, tupust batek piloa funtzionatu zulako, tupust bi. Bueno, da tupust, baina vale. Nik badakit, hau lehenengoa dela eta hau bigarrena. Vale. Beste gauza bat. Guai, Bai. Eta hau ja, aldarri bat. Ez bai zu ekonomia, liburuak erosteko. Lekurik ez bai zu, lekurik erosteko. Mailegatu. Mailegatu hitza. Dai, mediateka? Bai. Guai, osea, liburuak mailegatzea iruditu zait oso guaia, ze gainera nola dezun. Epe bat itzultzeko horrek ere pixkat markatzen dizu zer ritmo eduki behar dezun irakurtzeko. Vale. Sin más. Mailegatzea guai dago. Gratis da eta mailegatu itzazkizu 10 liburu. Vale. Sentitzen mal mazera Mikel bezala. Ozioso. Ba, dituzu mailegatu. Pasa zaizu aurten. Ez. Vale. Bale, txoen hori, tupust. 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 Bale, gero. Zer da, txikitan EITB-ek, mi luz eta gero, euskeragatik egin duen gauza guaiena, gure haurtzaroan. Egin kantu. Hori guai zegoen. Baina ez, dira marrazki bizidunak. Ah, bai. Oso ondo zeuden euskeratuta. Bai. Eta izan dira, jende askoren haurtzaroan euskeraz, bueno, zegoen eduki honena eta kalitate oso handia zutena. Ez hori bakarrik, igual zeuden 30 desberdin. Bai, kriston eskaintza. Eta oso ondo zeuden itzulita bai. Eta gainera ikusi ditugu oso marrazki bizidun honak. Bai. Gainera zen askotan kriston dezepzioa beste hizkuntza batean ikusten zen ditunean. Bai. Zuten bai. Gaztelera zen zen, Doraemon ze gaizki. Bai, ja. Neria hobea da. Oso bai. Ondo. Bai. Bai. Doraemon, zer da hori? Bai. Total. Ikusi ditugu laguk txikitan anime pilo bat nahi gabe, porque bai. Ziren gure txikitako marrazki bizidunak. Bai. Pues adibidez One Piece. Sakura. Bai. Sakura kartak Sakura. Sakura kartak Sakura. Zer dela animea? Azkenean da, pues manga. No? Manga, bai. Baina marrazkian, osea marrazki bizidunetan. Bueno, pues marrazki bizidunak ikusten genitun bezala, manga ere daukago euskera. Ez alderantziz direkitzen? Bai, baina hola dira. Mangak alderantziz direkitzen bai. Dira. Zea, osea, manga euskeratua direnek daukate manga euskeratzeko logoa. Ah, bai, bale. Orduan, ba, bueno, norbaiti interesatzen balin bat zaio, manga, ba, jakin, euskeraz ere, badaudela. Bale. Eta gainera uste gero eta gehiago. Tau da, beldurrezkoa.
Beldurrezko animean salkatu da. Bai, bai, azalarekin ikusten ikusten dela, Bai, beldurra mandik, Ez dakit beldurra maten duen, baina, bueno, katalogoan jartzen du de terror. Azkotan de terroretan hasten dute gero gorearekin, ez? Odolarekin, eta neri hori zei gustatzen. Esaten mea zuela beldurrezkoa da beldurrezkoa, ez bapatean tripak horra zaltzean, ez. Zeintzuk dira zuen urrengo liburu proiektuak? Sapiens. Sapiens. Nerea Euskalia. Nerea Pirula Urdinak. Komikia ere. Komikia ere. Gustatu bali mazaizue Janis Joplinen tematika. Bai. Oso, bueno, sari bat irabazi du. A ber, iriki. Itzulitakoa da, barkatu. Nahiko trazo ona, osea, ez dakit nola esatzen. Marrazki gintza, a ber, pasa. Osea, ez dakit nola esatzen zaion, ez dakit baloratu daiteken marrazkiak. Vale. Bueno, ba hori, zero positiboa den pikote bat. Bale. Hori da gaia. Eta, bueno, pirulena suposatzen dut horrekin. Bai. Hau, sin mas. Eta ja... Hori zego baloratu nahi. Hori... Ba, jendea, ba, arkaitzkano, no? Super ikasle famatua da. Bai. Bai. Baina ez ba ez arkaitzkano novela bat irakurri nahi, ze... Novela... Komikiak ere egiten ditu! Iepa! Ah, bale. Ostras! Urduan, zarrirakurtzen! Arkaitzkano... Baina... Marrazkiekin, gustatzen zait... Bere marrazkia dira? Ez, zenten dago beste norbait. Ilustratzaile ere bat. Iñaki Olgado. Gustatu zait Iñaki Olgadoren marrazki sorta. Neri gustatzen zait tamaina. A ber, ez da poltsikokoa. Ez da palean gordetzeko. Eske niretzat komikia izan behar da, komikia. Eske, nik uste ja ez, Ikeak ez ditu egiten. Ez. Olako apalak. Egia da, Horregatik, tupust, beti doa, lau pausa aurrerago. Barruko koloreak dira denak super iluna. Kolore... Izen ez ez duzana, maia. Kolore gintza, bat gozo gama kromatikoa. Bai, hemen urdinak, moreak. Bai. Zea, izen burua, amets alokatuak. Etorkizun hurbil batean, jendeak bere gau horretako ametsak alokatuko ditu. Orain, hoteleko gela bat hartzen duenak bezala. Bueno, ba, mundu... Origen. Ba, bai, mundu onirikoarekin du zer ikusia, bildu dienez. Aberru saina? Ozen du saintzen du, komiki guztik bezala, hori nada gozat komikiena. Usaitzen dutela oso ondo. Piskat Jeronimo Stilton. Bueno, eta monjak daude. Klaus, daude! Tren batean gertatzen da, bai, du dena. Tren bat, misterioa, mundu onirikoa, dena. Den. Vale. Pega, nire uste apalean. Ba hori. Ez da sartzen apalean. Ba hori da. Nire gomendioa, haueko paritu. Tupust! Guaina honena, ba direla, zea, idazle pillo bat. Ah, bai. Orduan... Eta ilustratzaile. Ilustratzaile. Osa, aldatzen dijo, azmarrazki estila eta... Karo, ba, orduan, aspertzen balin bazera, historio laburra dira. Dinamikoa. Orduan, dena du, historioak laburra dira, hau da, rirrau, komunera jun eta bat irakurri, klase artean beste bat irakurri, eta gainera ere aldatzen doa bakoitzaren estiloaren arabera. Orduan ere, bueno, ba, ezagutu dezakezu gehiago, eta zer dago guaia, norbait gustatzen bataizu bereziki asko, pues jarraitu dezakezu hemendik aurrera, en plan egiten duena. Bukatu esaldi batekin? Gora komikiak. Gora!